Kaixo, orain Zamabizen aurkitzen gara, Eudai Fondarro, Atxapotxein ez du egin, orain badirudi egoeraldia erabat hobetzen ari dela, ea zera nola joaten den egunen zehar. Eta, gaurkoan, lasterketako eguna da, eta bertan taldekideak lehiatuko dute, beste talde batzuekin, beste ikastetxe batzuekin. Lasterketaren helburua ez da, ea nork bukatzen duen azkerren, baizik eta ea nork bukatzen duen besteek bukatu baino beranduago. Nork aguantatzen duen lasterketan denbora gehien. Ea, nola joaten zaigun lasterketa, laster beroketekin hasiko dira, taldekideak zirkuitoa ikusten ari dira, ea nolako ibilbidea egin behar duten eta bestelakoak. Eta orain lasterketaren nolakoak azaltzeko ingelesez izango da, gure zuzenekoa, eta, handerri osatzen dut. So since the beginning of this school course, we've been working in this project that is called EcoDrive Ondara BHI with a team name of Abixaran Pocheñarte. And today we are here with other 23 participants, with other 23 schools, most of them coming from other places in Biscay, especially here from Bilbao. And we'll see how this results. As Olat has said earlier, the aim of this race is to last longer in the circuit. This circuit has also been changed since the last year. We don't know if that was if this has been better or worse. We will see it in a couple of hours. Orain Aitor Etxerekin aurkitzen gara, bera taldekide bateko gurasoa da, eta berari galdera batzuk egingo dizkiegu, lasterketaren inguruan eta bera semearen inguruan, eta beraz Aitor nola ikusi duzu jo, nola urduri dago, nola zeko ikusten dituz lasterketarako, nola txokatu duzu zure semea? Nik uste dut ilusioiaz, goguaz, ez dut ikusi arduratuta, Nik ondo mozuela, baina gexen aguantatzen da ben. Ze buena. Claro, nola ikusi duzu gure taldekideak bertan ari gara, nola baitokamen dugu montatuta, ez dakit autoa ikusi duzun edo ez, zer kontatzen duzu horren inguruan. Hueluz eskazara, dara tapata egazue, ondigan ontsi aliagaz, ez dut ikusi ez, eta bultak guzen mota ikusteko besti zelak ikusten bai, eta segurenak eta konparateko bizkat. Oraintxe komentatu duzu beste taldekideak, nola ikusi dituzu beraiek nolakoak gure aldean, uniformea behintzat ikusten zaien abari, eta bestelako buzoak eta dituzte, zuk nola ikusi dituzu beste taldekideak. Ondigan ez duki denpora ikusteko, baina hori itxuri depuzune. Egun nago gota zuen. Dudari gabe. Zer bizkerrik Aitor, eta horren jarraitzeko, laguntza asko eman digun pertsona batekin gaude, Benjamin da, lan asko egin du proiektuan, eta asko lagundu dugu autoaren muntaketan eta bestelakoetan. Nola ikusi zuk autoa, Benjamin, zuk izan duzu partekatzaile handienetaiko bat kotxearen muntaketan eta bestelakoetan? Ondo ikusi dut, jo tantijo garbitzu. Eta bera zirkuitoa ez dakit ikusi duzu, nola ikusten duzu autoarentzat? Ontsen jo rekorri du oitzutzeko edo esplegateko kurbak eta handa gure ekipu guzti. Etxen kotxe zen gure da ez dagoen etxen. Pare bat batxe daz, kriston kurba zarratu aldatzaz. Eta abiso importante egon dagoena, estilo eskalestre. Osea, adelantamiento ipez de eixo, bakotxe brankarrilek. Haurik ezkian dixenarea iztripu gezuet. Ze estrategia oso duzuela beli beharko dutela taldekideek garai irtetzeko lasterketan edo horrelakoak? Zapaldu azeladora, ni neu xama esan nire taldi, zamena de ayudante, fontanero, Otilio, nire joango nintzen, amaitzea. Hori Rally Paris Dakar Mono. Irabaztak guten dagoena, lehenengo kurban nintzen da. Hemen asuntu, besoa kontraki, hau no bat adire, esperientzia hartu, eta ikustu zen, dando pasatu. Eskerrik asko Benjamin, gero ikurgo gara,
Eta orain ingelesera pasatu Ingelesera. gara baita ere, eta beste galdera batzuk egingo dizkigu. Nerea Lorenzo, bera Ondarra Betxeiko irakaslea da, ingelesa ematen digu, eta baita ere taldekide baten Banderrek egingo dizkio galderak ingelesez. Hi, Ander. Hello. So we've known the experience of John's father as how John has been. You fine. Absolutely fine. It's just a matter of doing it. I think it will be just a good time to have fun as Yeah, together with the other friends Yeah. and with the rest of the students here of Biscay. yeah. That's a great opportunity for you, yes, to get in touch with the other students, which probably will be with you when you go to university. Do you think that once that we are in the race, people will be more nervous and maybe will act in another way that we don't expect, or maybe That as could be. Benjamin said, they will make some things in the circuit that will affect us, or I hope no, but you know, when you are just in the last moment, you never know the way you are going to react. yeah. And the pressure you may feel is something you don't know now. So let's see. Let's see. Yeah, we'll see for sure. Yeah. Okay. Thank you, Nerea. Thank you so much. Bye and good luck. So now we would also like to mention our sponsors. Oh, bye. Now we would also like to mention our sponsors, which helped us finance this project, and without them we would never be here in Samames. So we want to give a special thanks to them. They are the Super Bazar, Guraso Elkartea, Ikastetxea, Burdinola, Berritxuko Udala, Ondarrako Udala, Erabil, Kide, Iban Vidal Metalanak, Laboral Kutxa, Mamu Taberna, Badiola Burdindegia, Lagunaro, Ideakez Liburu Denda, Arrankova, Badis, Kautenik, Aitor Janariak, Ford Duralar, Bronche, Meka, Pixel Sistemas, Jone Badiola Podologia, eta Eika. So we want to thank them, as I said, because they gave us this amazing opportunity of being here. Ba, eskerrik asko gure babesleei eta parte hartzaile guztiei. Zuzenekoa momentuz aurrera joango da, orain laster batean bereketekin hasiko dira gure taldekideak, eta orduan ikusiko dugu nola montatzen diren zirkuito berri honetan. Lehen aldiz da, gure parte hartzea lehenengoa da, ez dugu sekula horrelako esperientzietan parte hartu, beraz, ea nola joaten zaigun, eta ordu bat erdietan bueltatuko gara, beste pertsona batzuei galderak eta elkarrizketak egiten, eta bestelakoak azaltzen. Mila esker ikusten zauden guztioi, eta gero arte. Mila esker.